Bidaia luzea da oso Tindufeko kanpalekutik Algeria Euskal Herrira. Baina bidaiak merezi du. 2 hilabetez, hainbat Saharara horrek, Algeriako basamortuko pobreziatik aldendu eta mundu berri bat ezagutzeko aukera izango baitute. 170.000 Sahararretik gora bizi dira basamortuan. 34 urte daramatzate euren herrira itzultzeko zain. 3 egunetako bidaiaren ondoren 11 haur heldu dira Lasarte Oriara. Andoainen eta Lasarte Orian Gipuzkoa, uda igarotzera. Itziar Gorostegi izango da aurten Saharara hauen begiralea. Hemen geldituko dira, printzipioz, iraian 10-11 arte. Bai, 2 hilabete justu izaten dira, duen iraiak 11 arte hola hemen nengo ja. 2 hilabetoetan ingo dugu goizetan, gehatzega 9:30 ordu bat aterrita, eta ditugu ekintza ezberdin batzuk, eta uztaien adibidez, dauzkau igeri pistinako kursillo bat emango diegu, eta gero ditugu irtera ezberdinak, parkea edo jutegea Irlara, Donostin, gero jutegea Hernanin daudela pistinak tobogaianakin eta hola, eta horreta ere bai. Ez dakit, Miramonea eta akuariunea, eta pixka dola gauzak ikusteko eta goizetan denak elkartzeko eta beraien artean ikusteko ez daudela hemen beraie bakarrik ez. Azkenen beraien lagunekin elkartzeko eta ze batzu nola berrik izatean familietan eta hizkuntza eta dena, gutxinez goizetan eukitzeko bere lagunekin, denboratxo bat. Dile que se llaman Maitania y Robert. Jade se llama Maitania, Jade se llama Robert. Dile tú cómo te llamas? Jalil. Lehenengo uneetan hizkuntza arazo bat izan badaiteke ere, laster gainditzen den oztopo bat da. Baina segituen ikasteute, han bigarren hizkuntza bezala gaztelania da, eta hemen segituen ikasteute, eta batzuk euskaraz ikasteut segituan, osike. Begirale lanak betetzen dituen lehenengo urtea izango da Gorostegirentzat, baina azkarmentu handia daukan Saharara horrekin. Monitore bezala lehenengoa, baina ja 8. urtea aur bat hartzen dutela. Egia esan aterazen egunkarian hartu bideze bat anuntzio bat, eta amak ikusi zuen umiak behartziala, eta animatik ginen. Behin egin genuen da, orduztik esperientzia oso polita da eta errepikatu ginen. Eta aurten da bigarren umea. Hartu duguna, gero bat besteak, gehienez 5 urtetik etorri dezakete, orduan umez aldatzen, baina oso guztua. Eta gero area juteko aukera izaten dugu eta esperientzia oso polita. Ebatze berriak, 4 uda daramatza Saharara haur bat ekartzen. Bizitzan nekez ahaztu daiteken esperientzia bat dela aitortu du. Andoainen udaletxea junitzen eta esan nuen, zer proiektu dauzkazte udaletxe bezala eta horrela, eta ezagutzen nuen gizarte zerbitzukoa, Ana Sanz, eta berak esan zian, gu Saharakin badukagu harreman bat, estue gaina, eta esan ume bat ekarriko dut. Oso polita. Neskare bai oso ona da, eta ez zait bizitzan ahaztuko gile esan. Thank you.